Erraustegiaren aurkako herri plataformen koordinakundeak manifestazioa deitu du datorren larunbaterako. Donostiako bulebarretik abiatuko da arratsaldeko 5 Biziklatzeari bai, errausketerik ez hemen, ez inon, ez orain eta ez inoiz. Hondakinen partzuergoak Zubietako erraustegiaren eraikuntza lanak behin-behinean gelditu bazituen ere, oraindik egiteko aukerak ez direla baztertu ohartarazi du. Are gehiago, bere garaian arduradunek banketxeekin baldintza garestiak sinatu izana salatu du. Egoera ikusita Zubietako erraustegi plantaren aurka borrokan jarraitu behar dela esan du Kepa Olaizek. Dudarik gabe bide honetik goaz, baina hala ere ezin dugu pentsatu errausketaren arazoa eta hondakinen kudeaketaren kontua konponduta daudenik. Gaikako bilketa intensiboa burutzea beharrezkoa dela esan du. Hau da, birziklapen tasa altuenak ahalbidetuko dituzten sistemak ezarri behar direla. Ildo honetatik, borondatez erabiltzeko 5. edukiontziak ez dituela inolaz ere atestateko bilketaren datuak bermatzen adierazi du. Are gehiago, Gipuzkoako aldundiak irekitako bidea Europak eredugarritzat jo duela gogorarazi du. Orain inoiz baino gehiago ahaleginak egin behar ditugu Gipuzkoa osoa zero zabor lurraldea izen dadin. Dagoeneko hainbat eragilek egin dute bat manifestazioarekin.